Kaixo, arratsaldeon eta Kaixo, Gabon lagunak eta ongi etorriak beste behin ere Hamaika telebistako kultur zulora. Ez dakizuenontzat, hemen literatura gomendioak aurkituko dituzue, elkarreko kasunetan Gileren eskutik etorriko zaizkigunak, eta gero zuen eskuetan utziko dugu, zuek bakardadean aukeratu ezazuen zer irakurri edo beste kasu batzuetan ze musika entzun. Gaur Gile, hasteko itzulpen bat daukagu, Agota Kristofena, Kuaderno handia, ezta? Bai, idazle garaikidea esango nuke, baina gurea esain garaikidea Andrasko nagusia, hungariarra, frantsesez idazten duena. Kokatuko dugu beti bezala egilea. Esan dudan bezala Hungarian jaiota, uste dut 1935 urtean, baina senarraren atxekimendua Hungariako iraultzari sovietarren kontra 1956 Suitzara esiliatuta, Suitza frankofonora, eta beraz bere obraren zati nagusiena eta narratiba guztia frantsesez idatzita dagoena. Gaur ekartzen dugu Kuaderno handia, da trilogia oso ezagun baten lehenengo zatia eta seguruenik bere lanik ezagunena eta arrakastatsuena eta beragaitik irabazi zituena hainbeste sari eta oso famatu egin zana bere garaian Europa osoan. 80. hamarkadaren erdikalde ingurura argitaratuta, eta oso historia gogorra bezain polita ekartzen aurkezten diguna Agota Kristofek. Irakurtzen dugu Kuaderno handia, baina ez da batere handia den kuadernoa, zer kontatzen digu liburuaren honetan? Kuaderno handia da bizki batzuen historioa, Klaus eta Lukas. Klaus eta Lukas gerra denporetan amak amaman baserrien itxiko ditu, eta bera ies egingo du edo ostontzen saiatu egingo da bere hirian. Amamak ez ditu umeak maite, umeek ere ez dute amama asko maite, eta orduen umeek nekazal inguru beraientzako barri horretan bere bizitza bilatu beharko dute, superbizi egin beharko dute. Eta horrek eragingo ditu umeak izatera superbibienteak eta superbibienteak izateko txarkerietan sartuko dira barra-barra. Kuaderno handia da, zeren eta umeek kuaderno handi bat daukate, eta han idazten dute, han ikasten dute idazten, eta han idazten dute. Gertatzen zaiena, egiten dutena, dana hori izango da bere kuaderno handia, bere bizitzen ez dakit egunerokoa edo antzeko zerbait. Esan duzu frantsesez idazten duen autorea dela, baina kasu honetan euskarara egindako itzulpena daukagu. Askotan esaten da itzulpenetan galtzen dela eta zailagoa dela irakurtzea. Kasu honetan zelan ikusten duzu? Nik ez dut uste itzulpenetan galdu egiten. Nik uste dut edozein hizkuntzatan baina euskaraz ere badauzkagula sekulako itzultzaileak eta kasu honetan ere nik uste dut oso itzulpen hona dela. Dana dela oso irakurterreza da, ez du saiatuten garen bezala beti, ez ditu esaldi luzeak, deskribapen loratuak, ez da saiatu iten gara liburu arinak, errezak. Oso, nik esango nuke, oso gogorra dela, giroa oso gogorra dela liburua, baina idazten duen kapitulo oso txikerrak dira, beraz oso irakurterrezak, oso arinak irakurtzeko. Eta gogortasun hori nolabait izkutatzen duela samurtasun horren barruan, hizkuntza ere oso normala da. Batzutan inkluso, klaro, umeak dira protagonistak, beraz batzutan inkluso hizkuntza umeena da. Eta horrek egiten du, esaten dut, nitzako oso irakurterreza dan liburu. Bai, elkarrizketa asko dauka, ezta? Bai, dialogoak nahikotsu dira eta bizipenak, klaro, bizipenen kontakizun bat da.
garai gogorretan, beraz ezin da liburu kariñoso bat izan, ez egoera oso gogorra da, pertsonen arteko harremanak asko loitzen dira, nik esango nuke loitu egiten direla pertsonen arteko harremanak, eta umeek eurek bakarrik beren bizimodu antolatu behar dute, beraz, ez da bat, bai, oso estena impactanteak daude, baina kontatzen dituen bezala, ez jako iristen krudeltasun puntu horrekin, nahiz eta krudelak izan. Umeen krudelkeria, kasu honetan, bere gordintasun osoan agertzen zaigu. Umeak dira deabruaren semea kasu batzuetan. Guraso asko entzuten bazaitu esango dute, nirea ez, ezta? Ez, eurena ez, beha kasu honetan guztiok jarri beharko ginateke liburuak isladatzen duen egoeran. Hungarian, baserri baten, naziek inguratuta, nordan nor, traidorean nor da, gozea, violentzia. Egoerak ez dura gehiagin laguntzen. Ez du bat ere laguntzen. Bale, alde batetik hemen daukagu... Eta bukatzeko parkatu, gureko neuke esan, hau esan dodan bezala trilogia baten lehenengo zatia dela. Euskeraz bakarrik daukagu kuaderno handian, ikuste dut merezi dauen irakurtzea euskeraz. Baina erderaz, gaztelania hobeto esan da, badago argitaratuta trilogia osorik, Klaus y Lukas izenburupean. Eta Klaus y Lukas konturatzen bagara anagrama bat da, izki berdinak dute izen biek, Klaus eta Lukas, bizkiak dira. Beraz, nik esango nuke alegoria hori dela, bizitzaren alegoria bat, ona eta txarra. Umeak berez inozenteak dira, baina garaiak, inguruak, ez dakit zelan esan, maliziaz bete egiten dituzte. Beraz, bizitzaren eta bizimoduaren alegoria bat da, islada bat da, bai. Alde batera utziko dugu Agota Kristof momentu baten, eta joango gara beste historia batena, samurra ez dena ere, ezta? Ez, baina barregarria askotan, Roddy Doyle, una estrella llamada Henry, Irlandan kokatua, hau bai idazle garaikidea, gizon honek eukiko ditu 50 urte. Aski ezaguna gainera. Aski ezaguna, bai, eta ganera zinefiloak asko ezagutuko dutena, The Commitments, eta La Furgoneta deban pelikuletan pelikulek oinarrituta daudela bere lanetan. Beste idazle oparoa, oso oparoa, gidoigilean, txerkigintzan, oso idazle ezaguna, irlandarra, eta idazle desmitifikatzaile hutsa. Eta, hori apurbet jipoitzen gaituztenean gustatu egiten zaigu. Zergatik esaten duzu desmitifikatzailea dela? Kasu honetan, hau historia bat da Henry... Liburuaren ardatza da Henry Smart. Henry Smart da 20. gizaldiarekin jaio egiten dan, Dublinen jaio egiten dan beste ume bat. Baina beste ume hau ez dauka ez da izenik ere. Bere izena Henry anai hildako baten izena da. Aita burdel bateko guarda kosoa errena, eta ama alkolari emandako andra gazte bat, semeak galdu baino ez duena egiten. Irlandako historietan beti alkola tartean ateratzen da askotan, ez da? Alkola eta pobrezia, kontutan hartu behar dugu, nobelaren hasiera kokatuta dagoen garaietan, Irlanda erresuma batuko beste zati bat baino ez dela, gozez betea, lehenengo, gero hori apurbet gerotsuago, gozez betea, non umeak kaleetan hiltzen dira, bai gozez, bai tuberkulosis, eskolarizaziorik ez dagoena, eta familia desestrukturatutako semeak direnak, beraz, ume hauek kalean egin behar dute bere bizimodua, bere bizitza kalean egiten dute. Orduan, mutilau Henry Smart, mutila bila, mutila azkarra, bere bizitza bilatzen hasten du. Dublineko kaleetan zehar, bere pirateriak egiten, bere gauzak mugitzen, baina 1916ko Paskuako altxamendua harrapatzen du erditik. Eta bera, independentistekin
aritzen da korreosko bulego horren erasoan. Orduan, horrazten da benetako Rodi Doylen desmitifikazioa, hemetik aurrera. Bere irlandarra da, berak bere herriaren historia ezagutzen du, eta hemen hasten da irlandar gizartea jipoitzen. Nahiko aspektuetan jipoitzen du. Lehenengo eta bin jipoitzen du, esan ez zelan Irlandako gizartea kezkatuagoa zegoela. Bere gazteek Erresuma Batuko banderapean hiltzen zirela lehenengo mundu gerran, eta nahiago zutela errezatu ekintzetara pasatu baino. Orduan zelan iraultzaileak ez ziren oso ondo hartuak izan lehenengo momentuetan Dublinen bertan. Zelan gero, hasi zanean ingelesen errepresioa, zelan hasten dira, nahi eta nahi ez behartasun bategaitik atxekitzen iraultzara. Eta zelan iraultza lortu ostean, ingelesen menpekotasun hori kentzea lortzen duten momentuan, zelan hori guzti aldatu behar zutena, zelan ez duten ez ebez aldatzen, zelan armadunek hartzen duten botatakoen lekua. Eta izaten dira, kazike bardinak ez, desberdinak, baina bardinak. Bere lurrak hartzen dituzte, euren fabrikak, euren influentziek, eta zelan esan hartzen ez ebez. Eta, klaro, berak nik uste dut hor, badaude hainbeste gerra intestinoak esaten zaienak, eta irabazleak suertatzen dira, Eliza Katolikoarekin eta ingelesen laguntza armamentistikoarekin kontatzen dutenak, hau da Edmond de Varellak, irabazten dutela eta mantentzen dute Irlanda, zegoen bezala, baina inglesik gabe. Ama hizkuntza inglesa jarraitzen izaten du, baina soziologikoki ez du ez aldatzen. Orduan, jipoitzen du... Bai, gustora gelditzen da. Baina, hau guztia kontatuta emoten dauena, izango dela liburu gogor bat, dago idatzita, euren hizkuntzan. Rodi Doylek beti isladatzen du hori working class, la klase obrera irlandarra. Orduan bere hizkuntza erabiltzen du, bere giroak, berak esaten du akusatua izan dela, hizkera soez erabiltzea gaitik. Baina, klaro, zein da gizatalde horrek erabiltzen dauen hizkera? Badana. Takos beteta, biraos beteta... Guinness artean erabiltzen duten hori, ezta? Hori da. Orduan, oso bebai dialogos beteta, orduan oso harin irakurtzeko egiten dena. Deskripzioak asko dauz, baina oso koloretsuak, oso biziak. Oso biziak, batzutan anekdotak bezala dira. Beraz, harrapatzen zaituen liburua da. Behin, nik uste dut hasikeran apurbet kostatu egiten dela liburuan sartzea, behin sartuta harrapatzen zaituen liburua dela. Ganera, nik uste dut Euskal Herrian Irlandako prozesu nolabaiteko simpatia daukagu Irlandarekiko. Eta, gertatzen den, kasu hauetan gertatzen den bezala, batzutan ez dakiguz azpitik pasatutakoak. Eta Irlandar batek kontatzea euren miseriak, zezken finean miseriak dira. Dozein iraultzak dauka bere alde izkutua eta jura, ezta? Eta ganera esan behar da, Henry Smart pertsonaia ez da liburu honetan bukatzen. Henry Smart jarraitzen du Chicago Blues liburuan, non 1924an beste irlandar askok bezala, Estatu Batuetara doa, eta legeziku horretan barruan ikusten du bere burua. Beraz, bere peripeciak jarraitu egiten dutela, beste, uste dut, 2 liburuetan direla. Beraz, 2 liburuetan hasierako protagonistak behintzat umeak dira, kasu honetan ume izaten hasten delako, nahiz eta gero nagusitzen doan, eta honetan biki batzuk ditu. Bizi horrek hori da, baina trilogian ere jarraitzen duten liburuetan umeen heldutasuna eta umeen banaketa ikusiko dugu eta zelan bere bizimoduak doazen apurbet aldenduz eta batuz.
Gaurko orduan Gile, uste maiazu bukatuko dugu, bi gomendio polito hauekin, alde batetik Agota Kristofen kuaderno handia, eta bestetik Gilek eskuartean daukan Rodi Doylen historia, una estrella llamada Henry. Hau da gaurkoz guztia, baina badakizue datorren astean hemen izango gaituzuela berriro. Ondo izan.